Super guapa. Mira ze guapa. A ber, noiz atera dezakegun argazki hau, iak 8an. Eta ez hemen. Etxean. Enterratuta gitxian. Adolescentea, nera betzarena jomartzarela aldezarrera ikustera, ez? Kale nagusira. Eta hori, nezakiana zenbat urtearekin hasi ginen juten horra. 10 urtekin. Bai. Super gazteak, Super. Bai. Zauratzen ez lehenengo urteak genitula txandak, gauean leku hartzeko, eta lehenengo txandazan goizeko 3, uste goizeko 3, eta junginen tekiten zuen euria eta dena, eta hori ginen, guardasolaren azpian, itxoiten, gaina ginen leku oso txarratean. Ez da ikusten, baina hor ginen, hori izan garrantzia hor egotea. De hecho, gero guk bazkartzen dugu urtero elkarrekin, eta arratsaldean ere bai jun behar izatea. Kasi ez genuen bukatzen bazkaria. Lekua izantzeko, korrika... Nire horretzen ez. Bazkaltzen genuen denak, goizo bazkaltzen genuen guk. Eta gero nire aita deskilatzen zuen, eta hela ere siesta botatzen zuen bera. Eta nik ez nenun siesta bota, jumarren zan leku hartzera. Ikusteko. Hori da. Bera ikusteko gainera, eta bera hor siestan. Goixo. Ez que jute ginen bastante lehen, gure aitak atera baino lehen. Bai, beraiek horretik zen, lasai, postrea hartzen. Gure anaiak ere bai. Jantziak, eta goia, martxa. Leku hartzera. Ken bide. Hori, gara horretan nik ez nukala ez eran ez da burutik pasatzen ateratzea, osea, era implanteable, ez? Ez duzu. Eta gero jasi ziren lagunak, ateratzen jaizki belen taula, eta ikusten nunean beraiek bizitzen zutena, hasi nintzen, hori, planteatzen nire buruari, zean nahi hemen, batez ere bizitzen genitunean urte txarroiek guginela kanpoan ikusten eta gero jaizki bel pasatzen zenan, eta plastiko aurrera pasa behar izateari bai, azkenean hor ere badago presio bat. Eta ikusten zuen lagunak hori sufritzen, ez izan zen un antes y un después. Eta ja, esan hasta aquí. Bai, nik uste dut egon zela urte bat, uste dut 2018 izan zela bastante punto de inflexión ere bai jende askorentzat, baina bai izan zela momentu bat, esan genuen eske hau... Izan zena infuertea, tio. Bai, zen oso desatxegina. Gaina lagunak horparruan ikustea. Bai, gaizki pasatzen, gu ere kanpoan gaizki pasatzen. Osea, bai. A ber, niretzat beti binkuloa izan da pastelerosekiko, ez? Da ikusi dugun kolorea etxean beti. Bai. Anaiek, bai aitak. Bai, baina egia da gero gure familiari bai alkarteriko izan dela hori da. Eta nik uste dut gure bai zure aita eta bai nire aita asistela pasteleroren atetzen bere lagunengatik eta orduan jodegu pastelero. Superpolita arropa niretzat, ez? Super argitxua, udara eta gero zen, ezagit. Nire kasuan beti izan dako, ez da. Nire gurasoak amuteko dira pratikamente, nik puntalen jaioa, eta nire aita kostan ateratzen da, nire osaba baita, ateratzen zen. Ja gaur egun ez da ateratzen, nik uste dut ja nazkatu dela, alardearekin, azkenean ez du atera nahi, eta baina dena kostan atera dira, eta nire beti kostan atera izan nahi dut. Bai edo bai, izan nire ilusioa, nire kompainia. Edo zuek ez zinateke pastelero zen atera? Bai, nire ilusioa zen atera. Lotura duzun kompainia horrekin ez, familiarekin edo aitarekin edo anaiekin berriro kompainia horretan atetzea ez, adibidez pastelero zen, edo zu kostan, eta izango zen. Mutilek egiten nahi dut hori ez, gure lagunek. Azkenean bakoitza joa bere konpainera, baina gero elkartzen dira. Eskantxotan edo beti da delkarekin, orduan. Gaina polita izango zen, denak ez berdin ikuste. Ja, super. Bai, baita. Ondo gozan. Gade denak como desperdigatuak erritik, eta izan zen guai denak leku garen ginen. Ke guai, Eta guk komentatzen ari garen bezala, amanek duela lotura hori kostarekin, eta guk pastelerosekin, badagola jendea, bere konpainia beti izan dena jaizkibel, txikitatik, konpainia bat gehiago, eta hori dela helburu, azkenan denek elkarrekin ez, ospatzea alardea. ¿Te unos ojazos? Ay, es que de casco. A fuego, totalmente. Sienta ideal. Zentrategia esan, kolore guztia dira polita. Bai. Zer dakigu gure inguruko jendeak aldatu dula iritzia eta onartzen dula edo dagoela ados horrekin,
Eta jendeak, bai, berdin zait, emakumeak ateratzea, baina jarraitzen dugu berdin. Ja, Tokatzen da. Bai. Ez? Osa, nik uste dut bai. tokatzen dela eta ez dela inbesterik.